partidu egitula momentu klabe batzuk, ez? Lehenengo 22 minutu gu ondo hasi gala partiduan, ikusi BHek respeto bastante egin hartzen dela, BHek plantamentu garbi bat egin, linea oso puntu, defentsiboki agresio punte horrekin, kontratakea ertitzeko aukera mato besten zai. Uste lehenengo 20 minutotan eukitula, bihiru aukera aurretik jartzeko, hasik ezekuen Aramendi egitzen bat, gero Aramendik beste tirua poste gota una, eta beti aiatze ginen bai ezker eskubiko bandetatik gen. Ez dugu aprobetxau, gero uste sartu dela partidu 2 minutotik aurrea asko panikatu dela, behasik eukide aukera bat suane gata duna, eta beti otea momento klabe batzuk ez partiduen, eta uste dizionala lehenengo denborako azkenengo jugada, Hornerrin, derrotaro garrako minutun sartu utzeta batekoa, eta deskantzua sartu gara ezatean bezala bisket ikutute, baina ekipu ikustezan kapaz biharro denboran hasira fuerte batekin, enpateko gola lortu egin egula. Intenta hori ezatean bezala lehenengo ordu laurdenin bisket bultzekia, eta klabe bat izin dana joritzen biharrengo tartetia. Ja, margin diago ganin, ustet bastante zorau dela, ez tegula mantendu zateana ekipun estrukturia, eta BHek kontratakeko egoeratan uste zen ni pixketetik aukera bat dela, ez etorri dira utzieta bigua, eta partidu ikuste zela oso aldapan gara, eta hasta azkenin beste partidua gaudeo, toko luzkezagun honen adala, ez? Garto partidun ondoren eukitzi hasta azkenin partidu bat aurretik egin, nien berdona da aztu lemailen gaurko porrota, azte benetik aurra behariz bion dauzkeu preparatzeko lezageko partidu, eta intento gardeuna da, 3 puntu lortzie, eta bentsete azte esango nuke gogor hontan, lortze duen betxe lehenengo partidu jazkidez. Partiduan ego ondo sartu gara, lehenengo 22 minutun geure meritu egin ditu, aurretik jartzeko, pare bat aukera egin ditu, postio jota, baina gero ja BH pixke pare gain dugu, deskanso aurretik kornerin sartu dugu egola, eta gero ja biharren zatizien, joritzi txartel horrezia eta arte, nego ondo hilia, baina gero ja hortik aurrera partidu puska egin da, eta BH kontrataketan da aukera nego garruzi egin dugu. Baina azte azkenean beste partidu dugu, lezakan atzatu dugu eta handik 3 puntu ekartzeko kapazian.